Ponsa soinean, nola paseatzen zen eszenatokian. Ikasle etzen oso, ikasketak oso gaizki zeramatzen. Momentu horretatik aurrera aldatu zen erabat. Eta orduan nola honelakoak egiten direnean eta sortze lanak egiten usten dizkigunean, orduan hori hasten direla aldatzen. Eta hori adibide asko daude. Esan behar dut, hasiera batean, hori hasi ginera lanean, hori intuizioaren, intuizio zen gure, bidea edo irekitzen zuen, urte asko daramatzagu irakaskuntzan, esan dudan bezala, ikasi egin dugu, irakurri egin dugu, laguntza izan dugu, hasiera batean hori testu pedagogiarekin eta testu generoak izan genituen, 80. hamarkadan, hainbat hitzaldi doltzek eman ziguna, eta horiek izan zen abiapuntu bat. Nola landu genuen, iritsi artikulua nola egiten zen, iragarkiak, debateak nola egin behar ziren, eta pixka bat hori diskursoak nola egin behar diren, nola sistematizatu behar ziren, badela modua egiteko testuak. Eta hori hasi ginen ikasten. Gero izan dugu azken urteetan zizurren izan dugu laguntza alde batetik Eibatzetakoa, hori nolabait euskararekiko atxikimendua lantzeko, baita orain sekuentzia didaktikoak nola egin behar diren ikasteko, hori Iñakik azaldu digun bezala, berdin. Edo, hori eta aurreko urtean ere, gure aldetik egin genituen, hainbat irakasle, olako sekuentzia didaktikoak prestatzen, ahoskotasuna lantzeko. Berez, baina hori ikusi dugu, irakasle guztiok beharrezkoak direla. Irakasle guztiok behar dira ikasgai guztietan ahoskotasuna lantzeko. Horren aurten, aurkeztu dugu berrikuntza proiektu bat, eta berrikuntza proiektu horren bidez, lortu dugu hainbat beste kanpoko laguntzak, Alsasuko aholkoa ere eduki genuen, momentu batean, eta orain berrikuntza proiektu zertan datzan, ez? Lehenengo fase batean, zera, titulua hau da, laburpena hau da, hitz eman eta plazara joan, ez? Eman behar diegula hitza ikaslei, derrigorrezkoa da, hitza eman, eta gero egiten duguna pixka bat erakutsi. Edo egiten duguna ahoskoa prestatzen dutera eramatea, ez? Egitea. Zergatik, euskarak gutxi erabiltzen dela, pasabidetan ez da entzuten, institutuan bertan, zugu esanen kalean edo jostaldian, baina klasean ere, ikasgela barruan ere, askotan ereduko ikasleak erdaraz eritzen dira. Orduan nortik hori beharra ikusi dugu, gero ikusi dugu ahoskotasunak duen garrantzia gizartean, eskolak ematen diola askotan bizkarra errealitateari, eta hori Iñakik azaldu bezala, irakurmena, bestelakoak lantzen direla, baina irakurtzen dutenean, esaterako, bada aholku bat eman beharko genieke ikaslei, eta irakurle izateko, idazle gina bezala, ikasteko. Irakurri eta irakurtzen dugu bitartean, idazten ikasteko. Entzuten dugunean berdin, horretarako irakasleak izan behar du eredu ikaslearentzat, ikasleak entzun, gero ahoskoa egiteko. Gure ikasleak gizartean eragiteko behar du hitz egiten ikastea. Ikasi behar du defendatzen, ikasi behar du bere iritzia ematen, ikasi behar du hori pixka bat gizartea ere aldatu nahi baldin badugu, ikasi beharko du hori.
hitz egiten. Denok egin behar dugu, irakasle guztiok esatu duen bezala, eta gero beste gauza bat jakin behar dugu. Zera, itxontzi esatea, bada esaera zahar bat, esaera zahar batek honela dio. Itxontzi, utxontzi. Beriztu behar dugula pixka bat zer den asko hitz egitea edo hitz jarioa eta zer den diskurso ona egitea edo egokitua zera behar desberdinetara. Hemen dugu hau izi eta belarri prest, bai? Berrikuntza proiektua bizatita banatuta dago. Alde batetik, hori nunbait bilatu ditugu, dugun laguntzari esker, hiru aditu ekartzea institutora. Eta alde batetik dugu Andoni Egaña, beste hitzaldi bat eman zigun Josune Zabalak, eta hirugarren bat Manu Marañonek. Orduan, Egañak azaldu zigun zergatik landu behar den ahoskotasuna lantzeko beharra, eta hori honek sortzailetasunarekin lotu zuen ahoskotasun landu behar honek. Eta orduan, eraiki egin behar dugula diskursoa, eta lotu zuen reto bat edo bilatu behar dugula beti, eta orduan lotu zuen erretorika klasikoarekin, erretorikaren urratsak sortzailetasun egiten duen horrekin. Edukiak zehaztu, ideiak planifikatu, edukiak antolatu, ideiak lotu, hitzen aukeraketa egin behar dela, eta gero oso honek aipatzen zuen oso importantea dela memoria ere lantzea. Memoria landu behar dugula, eta gero ahoskera, gorputz mugimenduak, keinuak, begiradak, hori guztia landu behar dela. Eta horrekin, hori nik titula eman diodan bezala, edo laburtu egin dudan bezala berrikuntza proiektu hori da hitza eman eta plazara joan. Gero Josune Zabalak azaldu zigun, EIBZ-arekin ikasi gutxi batzuek ikasi dugun bezala, baina nunbait klaustro osoari, D ereduko irakasle guztien. Orduan hori, Josune Zabalak, aipatu zituen hainbat modu daudela ahoskotasuna lantzeko, baina, geratu ginen gehiago, sekuentzia didaktikoa doltzekin eta ikasi genuen horrekin, eta Iñaki azaldu digunarekin, eskema bera. Baina, behin eta berriz ikustea eta egin behar duguna, eta tailerrak nola antolatu behar diren, eta jakitea oso gidatortigu. Manu Marañon urriaren 18an etorriko da gurera, eta, hori, jende aurrean hitz egiteko, eredu izan behar dugula, guk ikasteko, eta ikaslekin ere bide berbera jateko. Bigarren fase batean, nahi dugu egin, hori da, iaz, irakasle gutxien artean egin genuena, ez dago oso eskema ona egina, baina hainbat irakasleek zer egin genuen, helburu komunikatiboa jarri, zer egin dugun, eta noren aurrea zer egin, geografia ematen duena, nola landu zuen eguraldiaren iragarpena. Gauza txikiak egiteetezke edo handiagoak, edo luzeagoak, edo... Horren, abiatzen gara testu tipologiarekin, tipo bakoitzak diskursoak lantzen aldira ikasgai bakoitzean, tipo bakoitzeko bat, helburu komunikatiboa esan duguna, eta ahoskot diskursoak lantzeko beti ere.
Gero esan behar da, diskursoen funtzionamendua ikasle batek ulertzen badu, ikasleak hori bera egiten alduela beste gainerako hizkuntzetan. Inglesa ikasten duenean, frantsesa, gaztelania, eta horiek denak, batean ikasten duen diskursoren funtzionamendua beste hizkuntzetarako ere baliogarria zaila. Orduan, hori esaten dela, bi hizkuntza dakizkien ikasleak erresago ikasten alduela beste hizkuntzak, hori zientifikoki hori demostratuta dago. Gero, zera esaten da, eskolan ikasten dela adituz, entzunez, bai, egia da, baina gehiago ikasten da, ikusten bada. Orduan, ikusiz, entzunez, ikusiz, irakurriz, bai? Horrela ikasten da, baina eginez gehiago. Eta gainera, egin duen hori azaltzen baldin badaki, bikoitzek hasiko du, segurazki. Azaltzen badute egindakoa. Beraz, hitza eman eta plazera joan. Egiten diren lanak bestei erakutsi. Orduan, hori pixka bat atera behar dugu, ikasgela barruan, ikasgela batean egiten dena bestei erakutsi, eta hori pixka bat mugimendua, pixka bat gure eremu txiki horretatik ikasi. Atera. Eta gero, irakasleak elkarrekin lan egitea, bakardadea txarra da. Behar dugu, eta beste arloetako irakasleekin, horiek elkarlanean aritu. Hasiera batean erakutsi dizuet kartel bat, hori nola farol baten azpian, eta 8 aldiz lan egin dugu poesia errezitaldia edo hizkuntz poetikoa, landu dugu hori nunbait hizkuntz poetikoa bidea ematen duena ikasleek bere emozioak, bere sentimenduak adierazteko alde horretatik. Pero hizkuntz poetiko poesia zer den, ez dakigu, baina hori alde horretatik, sentimenduak adierazteko bidea. Eta orduan ikasleak benetan motibatzen dira, ilusioa jartzen dute, eta haiendako osona, eta guk ere oso hori pasatzen dugu. Eta motibatzen gara, gu ere bestela aditzarekin, eta hori denbora guztian beste oso polita. Hori dira kartel batzuk, hori titulo bat ematen zaili ikaslei, arteari atzimur egiten diogunean, gero beste azken 2 urtetan nire amaren etxea defendatuko dut, eta bestea Maripausa, hori Maripausa Garizkoa, egin ditugu ekitaldiak, Garesen egon gara batetan, egon gara Iturramako institutuan egon ginen behin, Burlatako auditorioan batean, beste batean Biurdanan, hori pixka bat atiratzea, eta batez ere Zizur Nagusiko kulturetxean. Eta orduan, nork egiten ditu bere sortze lanak, eta ateratzen ditu. Baita institutuan ere, eta ikasle guztien aurrean, gure zuen aurrean, eta hori. Orduan, titulo batzuk eman, eta horren gainean ikasleak sortzen dituzte bere nahi dituzte doriek, landu ondoren, sekuentzia didaktikoa lantzen dugu, Iñakik egipatu duen bezala, horrelako prozesu ere eramaten da. Eta, oraingo honetan, badugu tituloa jarrita, negoziatu duguna ikaslekin, hori bizitzeko prest. Euskara klaseetan egiten dugu, eta baita kultur zientifikoko irakaslea ere implikatu da azken urteetan, eta egiten ditugu ere bere ikaslekin, antxerkitxo bat, eskitz bat, eta hori nunbait egiten dugu hitza, irudia, musika pixko bat, eta horrela egiten da ekitaldi.
zer ikasten dute deklamatzen, ikusten dute beste batzuk nola egiten duten, baita hori batzuk zera poesia batzuk, testu batzuk irakurri egiten dituzte, baina beste batzuk memoriaz ikasi eta bakarrizketa edo txaki txikiak eta haiek sortuak eta benetan egiten dute oso. Hori, gero beste gauza bat egaiak esan ziguna eta bueno, badakigu beti klasea hasi behar dugula zerbait berri esaten edo esaera batekin edo alako batekin. Eta nik uste ongi polita dela eta orduan memoriaz ikasten dituzte eta gero badakite eta noiz baita ateratzeko bidea badute. Esaterako atzo esanien klasea hasteko esanien, Joseba Sarrimendiaren hitz hauek gustatzen zaizkizuen. Eta esanien, ohera zaitez liburu on batekin. Edo behintzat liburu on bat irakurri duen batekin. Eta bueno, ez dira pixka bat barrea eta sortzea klasearen hasieran eta ongi dagoela. Eta besterik gabe.